Ikaselkarren erakusmailan gaude, Goienkaleko 81. honetan eta bertan aurki dezakezunetako bat da Zebra Efektua izeneko komiki lana. Iñaki Olgado eta Arkaitz Kano egile dituena, hemen dut Arkaitz, kaixo Arkaitz. Arratsaldeon. Beno, zer kontatu duzue, zer topatuko du Zebra Efektua honetan eskuartean liburua lana hartzen duenak? Bada madarikazio bat, Giza Otsoaren omenaldi bat da azkenean, baina kasu honetan dagoen madarikazio hori da ilargi beteko gauetan beltza dena txuri bilakatzen dela, horre dakartzan abantaila eta desabantaila guztiekin. Du dena kontatuko, baina zeintzuk dira desabantaila, abantaila horiek nondik nola da pixka bat komikia? Komikia azten da duela 200 urte, kontuan hartu behar da garai hartan bordeletik barrena hainbat ontzik esklabuak eramate zituztela Antilletara, eta handik ekartzen zituztela kotoia eta beste hainbat gauza. Eta orduan hortik esklabuen trafiko horretatik sortzen da lehenbiziko madarikazio hori, ez? Baina belaunaldiz belaunaldi badoa transmititzen gaur egune arte. Eta hori kontatu nahi izan dugu pixka bat, ez? Ez bakarrik arrazakeria edo Giza Otsoaren mitoa, baizik eta baitaren nola badagoen hor historia ekonomiko bat, esklabuak zeren truke saltzen ziren, eta nola horrek badaukan azalpen ekonomiko bat gaur egun ere banketxe handien jabeetara iristen dena. Hori da, agian, normalean esklabutza moduan ezagutzen ez dugun hori, baina zuek horrela definitu duzu eta gaur egun asko ematen diren egoera horien gainean jarruten duzu. Bai, begiratu besterik ez dago, badirudi gaur egun mundu deskolonizatuago batean bizi garela, baina pixka bat arramazka eginez gero konturatzen gara beste erabateko botere harremana daudela, ez? Demagun non daude itsasontzien, merkatauntzien aseguru etxe guztiak? Holandan. Ez da kasualitatea, garai batean Holandatik hainbat esklabu barku atera izana, pirateria handia egon izana, eta gaur egun beraiek egotea aseguru etxeen eta bankuen jabe izatea, ez? Orduan hor badago horratzean historia luze bat. Eta novela beltzaren, sinema beltzaren ukituak omen ditu. Bai, batetik badauka, esaten genuen bezala Giza Otsoaren historia hori, baina gero badauka thriller ukitua ere, ez? Eta hor badago Tarantino hori egindako, bere zinemari egindako omenaldi bat, eta badauka sinema beltzaren ukitua ere, bai. Hemen dugu Iñaki Olgado bera, lanean, ilustrazioak egiten. Zer esango zenuke bere lanari buruz, Arkaitz? Iñaki Olgado marrazkilari eta ilustratzailea izateaz gain, bere marrazkien bidez gidoilaria dela, ezta? Kontuan hartu behar da album hau atalka atera genuela Xabiroi aldizkarian, eta beraz atalka diseinatua izan da, atalez atal eta urtetan barrena. Eta berak atal bat marrazten zuen orduko, marrazten zituen xehetasun horien arabera, nire historia aldatzen zijoan. Orduan, gidoian nik sinatzen badut ere, azkenean parte bat berea da, ez? Badago olako elkarlan nahiko estu bat. Aipatu zu Xabiroi, urtean okerrez banago 3 aletan banatzen den ikastolen elkartearen komiki aldizkaria da, eta gero urte amaieran edo album bat egiten da, bilduma gisa urtean zeharreko lan horietako batekin, ezta? Hori da, eta gainera, behingoagatik, komikiak bere egoera duinagotu du, Xabirori esker, hainbat gidoilari eta marrazkilari harremanetan jarri gaitu, Xabiroi egin aurretik ez genuen elkar ezagutzen Iñakik eta biok, eta hor, egonda lan bat, euskal sortzaile, historia sortzaileak marrazkilariekin harremanetan jartzekoa, eta hemen dago emaitza, ezta? Atera berri da Urbesoetakoa, baita ere, Unai Iturriaga eta Sanbiren marrazkiekin, eta badago ja ibilbide bat, ez? Xabiroiren barruan. Esan duzu eskerrak Xabiroiri, agian hori komikiak ez du hemen gure inguruan behintzat behar luken sonarik, ez? Ez, horretan, aitortu behar da gu hirugarren mundu batean bizi garela, Frantziarekin alderatuz gero, edo baita Italiarekin ere alderatuz gero, nun komikiak baduen estimazio bat, eta ikuste dugu baita ere originalak ekartzen ditu Iñakik, ez? Angulemako azokara juten bagara Frantzian, ikusten duguan ohitura handia dagoela ez bakarrik marrazkiak egiteko, sinatzeko adin guztietako jendeak eroste ditu komikiak, baita ere originalak, eta kultura hori, pixkanaka ona ekarri nahiko genuke baita ere. Baiz hemen agian, jende konkretu bati edo bestela, gazte jendeari haurtzaroan kokatzen dugu pixka komikia, ezta? Hori akatsa handia da, ez? Joaten bazara Angulemaran topatuko duzu manga bertsioa, Marxen Kapitala adibidez manga bertsioan topatuko duzu novela grafiko edo komiki erromantikoa, eta ikusiko dituzu 80 urteko emakumeak ogia besapean dutela komikia erosten, ez? Hor ikusten da, komikia ez dela bakarrik aurren edo gaztean kontu bat, baizik eta kulturalki adin guztiei dagokien zerbait. Eta muga horien barruan, edo hemen mintza ditu muga horien barruan, nola da Durangoko azokako aurreneko egun hau? Bai, esan ongi, goiza beti eskolako jendeari eta eskaina egoten da, eta beti izaten da berexia, ez jende ez eta nahiko betea, baina erosle modu
erosteko moduan beste bada. Baina gaur egun polita izan da, etorri da jende deixente eta salmentak ere ez dira guztiz gaizki joan lehenbiziko eguna izateko. Zuek hemen zarete, nahi badute erosleek gerturatu eta sinadura bat edo eskaintzeko, ezta? Bai, hortarako gaude, gu gaur gaude eta beste bihar eta etzi bestelako autoreak ere etorriko dira, orduan gonbidatu denak komikia erostera. Oso ondo, mila esker. Plazer bat izan da. Baita Iñakiri ere, horixe, badakizue, ikaselkarren erakustokian, topa dezakezuela, Zebra Efektua izeneko komikia Iñaki Olgado eta Arkaitz Kanoren lana.